Eta han goian, San Cristobalen, lehen ladrillo fabrika bat, eta bere egon zan. Atzeko alderdin egon zan, refratariozeko fabrika bat, nahiko famatu izan zan, ze egite zeuen ladrillo hori blokeak, en Sidesa, Altos Hornos, Labantzako refratarioa. Orduan, nahiko aretan urteatan, fabrike bere nagusiak izan ziren, eta emetik urtetan zen material nahiko ona zen seguru, Japoitik ekarrineko masa batzuka, eta egiten zuen, gero berton, triturau ladrilu zarrak eta lurre ere bai, eta naztau, eta horrekaz ladrilukaz egiten zeberien labako ladriluek. Eta nahiko importantea zen, ze egon ziren unekada baten, ie berrogei lagun beharrean. Bai, orain ja ez dau, ja horre fabrika nagusiek joan ziren, eta fabrika txikarrak ere bai, beren azpien dauzenak eureri emoten materiala, ba, azken baten, bai, danak alkarren atzean. Bai,